tristura puxkat daukat barruan, da esaten dut benetan. Iparra ego airitsi zaigu, jai haundiena denetan. Kaleak utxik karpa falta da, kuskustu ez dago bertan. Barrutik sentitzen degu berdin, naiz eta egon etxetan. Gora Iparra egoa! Gaur seguran ginuen denek itzordua, baina iritsi zaigu zorrotza gindua. Virus itxusi batek eman gaztigua, primaderaren ordez luzatu negua, luzatu negua. Bertso eta afari pentsatuak gaurko, etxe partar gazteak dena prez biharko. Kantu dantza antzerki etxetik beharko, Iparra eta egoa ditugu lotuko, ditugu lotuko. Iruzarronek naiz egin gaitun, denak etxe barrun bildu. Iparra egoak aurtengo urtez, 25 boro bildu. Ta festa honek dun funtsarekin, komprometitu betigu. Horrexegatik ezingo gera, kikildu edo isildu. Eta balkoitik balkoira bestuz, elkarren gana urbildu. Elkarren gana urbildu. Zituna,
Birusa izango zanik, zerbait berria ikasita, irtengo gera hemendik. Zerbait berria ikasita, irtengo gara hemendik. Iparra egoa degu, festa izugarria, harremanak sendotzeko topagune herria, baina gaitzitsusi batek deno gaitu banandu, etxean gelditu arren festa gaitu elkartu. Antolakuntzak egindu beste behin lan bikaina, primeran ateratzeko zer nolako alegina. Ostegunean bertsoak, bihar berriz dieia, bizirik manten gaitezen, hori bai garaitena. Baina guztiok batera, saiatura botatzera, usteltzen hasia dagota, laister eroriko da, igultza gogor hortikan, tabultzanik hemendikan, ikusiko dek nola nola, laister eroriko dan. Gure iparegoa! Eman dute etxen egoteko, etzaigu ezer falta janda erateko. Pentsa kartzela zer dan imaginatzeko, lehen bailen askatzeko, libre izateko. Iparra eta egoa, ez da ekimen zoroa, bi errealitateak ustartu, batera hartuz tragoa, non gogoa antzangoa. Gure berriak metatu, ernazio moldeak taratu, aurten ere eta zergatik ez, badaukagu zero espatu, eta zuek, eta zuek zoiliko zatu. Segurara aurten trenak, hortxe ospakizun denak, hogeta buztu urte bete ditu, zenidetxe ekimenak, eta faltatzen direnak. DJ Bulek hainbat truko, agendari ez egin uko, Arzaiuzek eta Iguaranek zer digute kantatuko, hobeto iratzetauko. Txakolin, Sagardo, Ura, Zukalkari egin guda, mendi ibinaldia eta bizitak antolatzailen ardura, korpusta burua guztura. Kartzela iluntarraron, oroimena dugu klaro, otio maitiak landatutako, erizondoa zutik dago, zerua eta urrunago. Gure parragoa! Oita bost eta gehiago! Birusak eten arren gure irriparra, etxean egotea da gure beharra, lasai egon lagunak eta bildu indarra, itzuliko da eta egoa iparra,
itzuliko da eta egoa iparra. COVID-19ak altxa du egoa. Danok etxean gaude guta gure goa. Berezia da urten iparra egoa. Kolosala izango da baina hurrengoa. Apo iparregoa. Iparretik egoara aizearen gidari, aizkorriren magalera bidasoatik gaindi, muga oro ezabatuz birus txiki handi, aurtengoan etxetikan baina beti kantari. Oita bosgarren edizioa izan behartzen aurtengoa. Kalen behar gendun gaur bertxokaituz, eskuan hartuz tragoa. Ez da posible txinatar batek sortu baitu enredoa, baina etxetik antzemango deu gure festaren beroa. Birusa baino indartsuago baita iparra egoa. Baita iparra egoa. Gure bizitzan ezagutuak gerain bat komeria. Koronavirus etorri zaigu egin digu aberia. Iparra egoan ospatutzeko ginan bertsoa faria. Ezin da baina neutsi goiari ez galdu gaur humoria. Etxe barruan sartuta gaude, nola txakurrak atea. Ez dakit hori gure mesede, edo dan gure kaltea. Taberna joaten uzten badute, berriro egun batea. Ez gera berriz etxeratuko, egunak pasa artea. Hogeita bost urtetan jarraitutako ildoa, urtez urte elkartuaz, iparra eta egoa, berezi egin aieta, daukagu esklusiboa, atera ditzagun kantu ta dantzarako gogoa, banakoa arin arin, egi edo fandangoa, aske mugitu ditzagun esku gerrita zangoa, aske mugitu ditzagun esku gerrita zangoa, iparra eta egoak berezko duen giroa. Iparra egoan naiz eta ben, herriko festen zutabe, birus zar hori bihurtu zaigu mundu osoaren jabe. Egoak moztu dizkigu eta iparra galduta gare, baina balkoitik doa bandoa alkate andrean pare. Urtea ezin dugu bukatu,
iparra egoa gabe. Gaurko afarirako jakiona bada, jakiona bada. Zortziko txikiari lehen oskada. Abanera doinuan azebetekada, puntutxo batzuekin barreta algara. Hauxe gaurko bidaia iparra egoara. Hauxe gaurko bidaia iparra egoara. Nik segurari diodan zorra, naiz denez inkitatua, COVID esaten dioten batek, hemen auka finkatua. Inork ez zaitu ikusten baina, zenolako impactua. Zuretzat ez da ego iparrik, ez mugarik markatua. Herri bat gorputz beraren parte, gauzkatzu bilakatua. Badazugandik zer ikasia, virus madarikatua. Iparra egoaren ostegunden ontan, zilarrezko esteiak harturik gogotan. Bideoz lotu nahi det oituraren sokan, tragota besarkadak naiz falta besotan. Zuekin ezin bada zuentzat bertxotan, zuekin ezin bada zuentzat bertxotan. 25 urtean pausu zinguratzen, doazen harremanak ez dira mudatzen. Ospatuko degunik ez baitet dudatzen, ekimen hau mugaren aurka jaio bazen. Geratzeak ez digu bidea mugatzen, geratzeak ez digu bidea mugatzen. Maitasunarena iparra egoa, maitasunarena.